jakinen ere eskatu zuten, zer egin liteke, Arizmendiarrietaren omenez eta guzti hori. Momentu horretan hori egiten ari zen Manolo Pagola zen, eta etzebilen batere gustora, eta proiektu horrekin. Nola ni etorren nintzen, berrian nintzen, eta gainera lanik ez neukan, eman zidaten eta egin zagazu hau gaber ikusizak, haber zer egin liteke. Ikusi nituen, bere materialak zeudenak, eta ikusi. Eta egin nuen proiektu bat edo egin nituen. Egin liteke, ez naiz orain gogoratzen, baina gutxi gora bera, museo txiki bat, egin liteke bere testu txiki batzuk hautatu eta publikatu, horako probezea batzuk. Baina informea etzen bat ere oso positiboa, nahiko kritiko egiten nuen, bere idazkiekin eta ez dago gauza hundirik egiterik, eta ez da hain interesantea ere, eta hori. Baina, klar, ikusi nuen, borradore bat egiteko baina, ez gehiago. Eta hori, entregatu nuen jakinen, bidali zuten Arrasatera, eta handik denbora batera, nire harridura handirako, erantzuna etorri zen, jakinek egin behar zituela, han proposatzen ziren gauza batzuk, museo bat prestatu, estudio bat egin Arizmendiarrietaren pentsamendua, eta nire gainera etorri zen, nire disgustorako, zen ni aski eskertiarra banintzen orduan, edo uste nuen nintzela, kooperatibismoaren kontra egoteko, zetanak eskertiarrenak kontra zeuden, orduan, moda hori zen, eta nik prejuizio hori neukan, beste informazio horik eduki ere ez neukala. Bueno, nire gainera etorri zen enkargu hori, eta orain hasi nintzen, en serio, Arizmendiarrieta norrote zen bilatzen. Hortarako, joan nintzen lehenengo Arrasatera, ez dakitzen baita aldiz, joan nintzen gero, eta han kooperatibistek, zorionez, zeukaten dena jasota. Hautsez beteta, baina gela ilun batean, lehigabeko gela batean, zeukaten dena. Bueno, hasi nintzen haiek ordenatzen, eta lan mortal bat egiten, irakurtzen bere idatzi zituen artikulu txiki asko idatzi zuen. Horiek denak irakurtzen, fitxak hartzen, notak egiten eta guzti hori, eta poliki-poliki Arizmendiarrieta deskubritu egin duen. Segurazko edo zein autore, aski denbora dedikatzen badiozu, deskubritu zoaz uste etzen dituen alderdiak eta deskubritu nuen, benetan buru interesantea bat zara. Izan interesantea bat zara. Eta ja orduan, liburu bat egiteko lanean, 4 urte edo eman zidaten hori egiteko, eta, bitartean, hasita nengoen EUTG-en eskolak ematen, izan behar da, eta beraz, eta eskatu zizkidaten ez ematen dituen baita ere, eskola batzuk, Euskal Herriko Unibertsitate Publikoan, kanti buruz, kant eman behar zuen profesoreak, ez zuela gogorik hori emateko, niri eskatu zidaten, eta 2 edo 3 hilabete nik ematen nuen, baita ere, beraz, ematen nuen EUTG-en, ematen nuenan, eta gainera joaten nintzen, txokolate hartu, testu literario, saioa, euskarazko saioa eta testuaren kritika, testu kritika. Eta, beraz, hartu autoa, Alemaniatik ekarrita neukan, hartu eta egiten nuen EUTG-ko lana, unibertsitatekoa, hartu txokolatea eta ogipuzka bat, Arrasatera, arratsalde osoan lanean pasa, eskuak zikin eginda bukatzen nuen, iluntzerako berriro etorri, eta horrela, ez dakit nola eduki nuen indarra ere, horrela lan egiteko 4 urte. Eta ez nuen bukatu. Bitartean ordea, EUTG itxi egin zuten, filosofia y letras edo, filosofia y letras edo itxitzen, eta filologia eraman zuten Gasteizera, filosofia deustura, eta hemen irakasle geundenok, Txilardegi, Miren Azkarate, mordo bat, ahal izan genuen pasa, oposizioekin, baina publikora. Hemen filosofia Donostian gelditu zen, eta ni ere publikora pasa nintzen. Eta lege bat zegoen, ordura arte publikoan eskolak eman ahal izateko lizenziaturaren tituloa aski zen, nik lizenziatura neukan. Baina lege bat etorri zen, hain zuzen, eskatzen zuena doktoradoa behar zuela. Orduan, Arrasateko kaja laboraleko hormatxeari baimena eskatu, lan hori aldatu nuen tesi baten estrukturara, eta presentatu nuen tesi bezala, tesi doktoral bezala, Arizmendiarrietaren, esan nahi dut. Eta, orain inglesera itzutzen ari dira, japonesera itzuli zuten, eta, hor dago, Arizmendiarrietari buruz dagoen lan nik uste dut bere pentsamenduaren estudio serio bakarra izaten jarraitzen du oraindik, eta hori erabili dute gero
hori fusilatu dute, gero hortaz idatzi duten guztiek, ondo ere dutzen zait, kaskadarena funtzionatzen du, batez ere Arizmendiarritaren kasuan, erderaz dagoelako, liburu hori tesia esan behar zuen, eta erderaz zegoen enkargatuta, kaja laboralako.